Legution txikitxef egitasmoa abiarazi dute. Sukaldaritza eskolak antolatuta, helburua da umek kosinatzen ikastea eta oraingoan enpanadillak prestatzen ikasiko dute. Ez da era honetako ikastaroa antolatzen duten lehen aldia. Urtean zehar bestelako sukaldaritza topaketak antolatu dituzte eta 3 eta 12 urteko aurrei begira. Joan den apirilean esaterako 52 umek hartu zuten parte. Sukaldaritzaren inguruan mintzatuko gara hurrengo minutuetan, naiz eta ez diren ohiko sukaldariak esango gure gaurko protagonistak. Bertan, inguruan dituan umeak etorkizuneko sukaldariak ikusiko ditugu Legutioko txikitxef ekimenean enpanadillak prestatzen. Masa polodilla egiten duzu horrela eta gero, baina lehengo tomatea bota barruan. Gero egin horrela eta gero hornora. Gaur egingo duguna da labearekin, baina normalean egiten ditugun txikitxefak sukaldaritza ez da behar. Osa dana hotxa egiten da. Bai entsalada edo dana dalakoa. Edo bihar adibidez egingo ditugu zukuak ere. Hori pizka de fin de año ere umeekin. Aber, Iñaki, esadazu, zer da egingo duzuna? Empanadillak. Empanadilla batzuk, gaizu, eta gero egin, eta gero jan ere bai, ezta? Bai? Zuri gustatzen zizkizu empanadillak? Regular. Zer daukazu hemen? Tomate eta tuna. Eta zertarako guzti hau? Egiteko empanadilla. Hala, ederra egin duzu, zer gertatu da hor? Ezkera bota diot asko. Bota diozu gehiegi eta atera da, espuntz, dena atera da kanporantza. Bueno, zer egiten duzu? Pizza. Pizza egiten duzu zuk? Bai? Eta ondo ateratzen zaizu? Bai. Zer egiten duzu? Aber, esadazu zein den zure platerren artean izarra. Bizkotxoa. Nik pizza eta empanadillat asko gauzak. Ba, nik ondo pasatzen dut pipsarekin eta egiten eta jaten. Eta jaten, bai. Eta zuretxean egiten duzu pizza adibidez? Bai, nire amarekin. Bai. Zuetako zenbatek egiten duen pizza etxean, nola gustatzen zizuen pizza? Niri mandarinak, txokolatea eta pastelak. Zer da zuk egiten duzun edo, zertan laguntzen diozu zuk Aitatxo eta Matxori? Jartzen maila. Jartzen maila, bueno, ez da gutxi. Eta sukaldean zerbait badakizu egiten edo horrela? Bai, pastelak. Eta umeetako batzuk enpanadillak egiten ari diren bitartean, beste hauek zertan ari dira? Hauek errezetarioa egiten ari dira, horrelako gauza bat egin duten, egin duten errezeta plasmatuko dute liburu batean. Zergatik gustatzen zaizu zuri sukaldaritza? Egiten duzula gauzak eta gero jaten duzulako eta gauzo ateratzen zaizulako. Gaitik naiz indartsua. Ez dira kaso historiako empanadillarik gozoenak izango, baina ilusio bete-betez egin dira. Eta txikitxef ekimenduntako lema izugarri gustatu zait, sukaldean aritzeko zikin gaitezen. Legutiotik, Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.